Arratsalde on denoi, eta ongi etorri Nazioentzat taldeak antolatu duen hitzaldi honetara, Euskara bidegurutzean izeneko hitzaldi zikloren barnean. Hizkuntzaren aldeko ekimen bikainak sortu eta esportatu egin ditugu euskaldunok. Duela ia 50 urte, Euskararen aldeko lasterketa luzea egitea bururatu zitzaigun, eta arrezkero korrikaren eredua Kataluniara, Irlandara, Bretainara, Korsikara, Galesera esportatu egin dugu. Era berean, duela 55 urte, udalerri euskaldunen mankomunitatea sortu genuen, eta berriki Galesen interesa agertu dute eredu horretaz. Iaz, Galeseko ordezkaritza bat gurekin harremanetan jarri zen, UEMaren antzeko erakunde bat sortu nahi zutelako bertan, Galesen. Galesko eta Euskal Herriko egoera soziolinguistikoak oso antzekoak direnez, haiek uste izan zuten Galesen UEMaren ereduak arrakasta izan zezakela. Pozgarria da ikustea, esan bezala, hizkuntzaren aldeko hainbat ekimenetan euskaldunok aitzindariak izan garela. Euskararen arnasunen garrantzi kualitatibo eta kuantitatiboa begibistakoa da. Irakurri besterik ez dago, Iñaki Iurrebaso eta Garingoiz Goikotxearen liburua garrantzi horretaz jabetzeko. Egunen batean, arnasuneak desagertuko balira, Euskal Herriko egoera linguistikoa Irlandaren parekoa izango litzateke. Euskarak kalea galduko luke, eta elementu simboliko eta folklorikoa besterik ez litzateke izango. Hori gerta ez dadin, UEMA elkartea sortu zen 1981an. Arnasunetan euskarari erabateko lehentasuna emateko eta bere egoera zaintzeko. Eta bere koordinatzaile nagusia, Miren Segurola, gonbidatu dugu gaur, UEMaren egoera, erronka, proposamenak eta kezkak ezagutu ahal izateko lehenengo eskutik. Miren Segurola Azkoitiarra ekonomian lizentziaduna da, 1986an AEK-an hasi zen lanean, Algortako euskaltegian, eta hortik Azkoitiko euskaltegira joan zen, Urola Kostako AEK-ko arduraduna ere izanik 2 urtez. 2003an hasi zen UEMan lanean, hasiera batean teknikari gisa eta 2013tik koordinatzaile nagusi gisa. Eskerrik asko, Miren, gure gonbidapena onartzeagatik eta nahi duzunean. Bai? Bueno, arratsalde on danoi. Da eskerrik asko, puentin aurreko asteazken hontan honea etortzeatik, eta eskerrik asko baitaren naziogintzai, hemen UEMan inguruko azalpenak emateko aukera emateatik. Gonbidapena luzau zitenin UEMan ingurun hitzeiteko hemen, galdeun nion, zehazki zer nahizun azaltzie UEMan ingurun, eta kriston zerrendi bialduzin. Ordu pixket zerrenda hortan edo oinarrituta, saiatuko naiz 6 ataletan edo bereizten saio hau. Lehenengo igotena da pixket UEMan sorrerie kokau eta ze helburu nagusikin eta nola sortu zan edo. Gero azalduko pixket bilakaerie sorrera hortatik 20. urte hurreneko hausnarketa prozesura arteko bidie nola izan zan. Gero UEMan pixket ze bi egiteko nagusi dazken gaur egun. Eta gero beste zati baten bezala, azalduko udalerri euskaldunek eta arnasgunien arteko berezitasuna, nola UEMak gaur egun berezitun bi kontzeptuak, nahiz da bilek oso garrantzitsuek izan. Gero pixketa azalduko izuet, liburu irakurrita baldin baukezue jakingo zuen asko, baina udalerri euskaldunen edo lurgune euskaldun horredanan bilakaeria, ze gertaudan azkenengo urtetan eta ze aurre ikusten dauden gertako ala datozenetan.
Eta gero azkenengo puntun saiako naiz azaltzen UEMak erakunde bezala ze asmo dauzken hemendik eta aurrea begira, pixket ikuste deun edo ite deun realitatein irakurketa hortan oinarrituta edo. UEMan sorreri buruz azteko, aipau berdana da, UEMa 1888an Euskal Herrian Euskaraz mugimenduek abilauzun dinamika batetik sortzeala, bai? Euskal Herrian Euskaraz mugimenduek kezkauta agertu zen, garai hartako realitatein udalerri euskaldunetan disfunzio egoerie, hala deitzen zaion egoera bat bizi zalako, bai? Gune horietako realidade izan erabat euskaraz, hau da, eguneroko bizixe bai kalekue, etxekue euskarazan, baina administrazioa oso erdaldun ezan. Orduan pixket kezka hortatik abiauta edo, eta horri buelta bat emateko asmoz Euskal Herrian Euskaraz erakundiek erabakizun, hainbat udaletan mozio batzuk sartzea, udaloiek euskara hutsez funtzionatzen jartzeko konpromisue agertzen zeben mozio hoxetan, eta hola abiauzan udal elebakarren mugimendu edo deitu zitzaiona. Lehenengo planak iten azteko, garai hartan martxan zan Euskararen Kultur Batzordea EKB, bai? EKB hartu zan oinarri gisa, eta EKB izan zan udalaxetan lehenengo euskara planak iteko zerbitzu edo eskainizuna. 3 urte horietan pixket beharra ikusi zan dinamika hori nolabait egituratzeko edo, eta 1991an hainbat hautetxik bultzada horrek lagunduta erabakitze mankomunidade bat osatzea. Aipau berdana da, mankomunidade hori Hego Euskal Herriko mankomunidade bat dela. Mankomunidade izate horrek beak eragozteiolako Ipar Euskal Herriekin olako izaerako erakunde bat osatzea, baina urte batzuk berandu hoia, gero azaldukoten bezala, Ipar Euskal Herriko herriko etxeekin dare, bai aukida harreman bat, eta lanketa batzuk elkarrekin iten nahitu da. Naiz eta hango herriko etxik UEMako kide ez izan. Orduan, 1991an, 19 udalek onartzebe mankomunidadien sorreri edo esan dezagun, bai? Eta 3 helburu nagusi edo jartzizko mankomunidade horri. Lehenengo helburu izango litzeke udalerri euskaldun horietan bizitzie publikoa zein pribaue dana euskaraz einalizatia, bai? Lehen aipatu duen bezala, disfunzio egoera horri gainditu eta udalak ere euskaraz funtzionatzen jartzeko. Bigarren helburua litzeke euskari lurgunie edo saretzia, bai? Ulertzen udalerri euskaldunek betetze bela lurgune euskaldune edo deitzen zitzaion hori, eta horrek garrantzi berezi eman zitzaion bagenekilako edo bai soziolinguistikoki jakinezalako galtzeko arriskutik kanpo zauden hizkuntza danak zeukebela gune bat nun hizkuntza hori hegemoniko ezan, bai? Eta orduan nunbait euskerien egoera hori, realidade hori ala baldin bazan, zan udalerri euskaldunetan, bai? Orduan hori alik eta gehien azaretzia, importantia zan da bigarren helburu bezala hori jarri zan. Eta hirugarren helburua jarri zan, gune hoxetako garapen soziolinguistiko eta soziokulturala bultzatzi edo. Zeratik, garai hartan hasieran UEMa bildu ziren udalerri hoxek oso txikiek ziren, gehientsuna, gaur egune asko txikiek dira, baina hasieran bildu zin horiek danak, eta bai ikuste zan arriskua udalerri horiek zerbitzu gabeziatik edo Euskal Herri mailan ere zeuden mugimenduatik jendez usteko, eta hori azkenin udalerri euskaldun horiek desagertzeako bide bat izango litzake, eta orduan helburu bezala jarri zan, garapen sozioekonomiko eta soziokulturala ere bultzatzea. Hor, hasiera hortatik nolabait 20. urteko hausnarketa prozesura arte ibilbide juridiko edo esan dezagun, nahiko lauzu edo izan zan UEMantzat, bai? UEMa garai hartan nahiz da legala zan, guk alegala zala ezate genuen, ze epaitegietatik zuzenin UEMan kontra jotzez bazeben ere, urte haietan bai UEMan sartzen ziren udal batzuen kontra joitezan. Orduan, rekurritze zeben, UEMa garai hartako arrazoi izatezan, UEMak euskera zerbitzua ematezula,
garai hartan oraindik EAen udal legeik ez zegoen, orduan udalan eskumena etzan euskerin sustapena, orduan euskeran udalan eskumena ez baldin bada euskerin sustapena, ezin du egon mankomunidade bat udalak osatzebena, zerbitzu hori emateko. Orduan arrazoi hori jarrita, ueman sartzezin udalan kontrako sententzio horiek gotezin, da orduan udal horiek atean berrizitezaren. Orduan, pixket juridikoki nahiko jirauetako prozesu edo izan zen, jaben ilegalizazio prozesue bukau, eta pixket egoera orokorra ere lasaitu zararte Euskal Herrien ezan ezagun. Eta gero, teknikoki bezala, hasieran esan dizueten bezala, hasieran oso garbi zeona zen, euskeraz funtzionatzen zen udalerri hoxetan, udalak jarri behar genitula euskeraz funtzionatzen, orduan, lan handi eintzan, era bat erderaz funtzionatzen zen udaloiek, ise euneko euskera utxez funtzionatzen jartzea arte, baita ere urte batzuk berandu merkatarien, ostalariren hizkuntza paisajin da, laguntza batzuk eta ematen hasi izan duema, baina bereziki udalan euskalduntze hortan edo hasi izan. Baina urtik aurrea junala, konturatzen hasi ginen, hemen kriston pauzuek eman die, kriston urratsak eman ditugu, udalak euskaldundu ditugu, baina ateatzegeak kalea eta herriek aizaizkigu berdalduntzen. Eta nolabait irakurketa horrek markauzun lehenengo hausnarketa prozesu hori, 20. urte hurrenan eskuzapien edo engenun prozesu hori. Prozesu horren ondorio nagusia izan zen, batetik politikoki eragiteko eta ikusita, orduan hasi ginen udalerri euskaldunetako ikerketak eta ikerketa horiek esatez zeben irakurketa orokorrak aipat imazitzaizkigune esaten, euskerin ezagutziek geruta gehiago da, hezkuntzai esker gorakago ez, eta hori konputo orokorretan alazan, baina erreferentzia egite bat emaginen bakarrik udalerri euskaldunek joerie alderazka zan. Eta ja ezagutzie, etxeko eragileri lehen hizkuntza ez, betiko adierazle nagusioiek beraka hasita zeuden, eta orduan hizkuntza politikan serio udalerri hauen garrantzi eta udalerri hauen heldu behar hori landu beharra edo azpimarra uzan. Eta gero, hausnarketa prozesu hortatik, udaletan bakarrik nolabait izateko jardutetik, hiru ildo nahiko garbi definitzea edo pasau ginen. Alde batetik, euskerantzat espazizuk irabazten segitzea, udalerri horietan oraindik ere dana euskeraz ezintzalakoin, gero, herritarran alduntzia, iruditzen zitzaigulako gune horiek oraindik ere euskaldunek baldin bazien bazala nolabait hiztun komunidade horrek hizkuntza horri eutsi ziolako. Orduan, komunidade hori aldundute eukitzi eta txip hortan eukitzi guretzat importanti izan, ze bazan pertzepzioa garaian ezan, loralditik ento zen, datu orokorrak onak ziren, orduan diskursoa nahiko positibo ezan euskerin egoerin ingurun, baina diskurso horrek gure herrietako realitatein euskal komunitatean nolabait lasaitu edo, estan egoera batea edo ekartzezula eta herritarrosek azkenin euskaltzalik zienak txip bat eta aldunduta eukitzea, iruditzen zitzaigun oso importante izango zala gune hauetan zetozen aldaketak aurreikusita euskeri helduko baldin bagina. Eta hirugarrena izan zen pixket zaintza eta garapena. Oso garbi geneukena zen, azkenin hizkuntza politiki etzala euskera zerbitzutatik bakarrik iten, euskerin egoeran beste zail guztietan hartzezien erabakiek askotan euskeratik hartzezin erabakie baino gehiago eragite zebela, hirigintzatik hartzezin erabakiek, edo merkatalguniek, hirigintza dela baita baina, merkatalguniek itiek, turismuek, azkenin bazaudela hainbat faktore gure herrietako realidadi aldatzen aizinak, baino hizkuntza politikan trataure etzinak iten. Orduan, hausnarketa prozesu hortatik ateata, nolabait uema bi zeregin nagusitan edo aita gaur egun, ordutik, baina bi zeregin nagusitan edo aida alde batetik ite dauna da hizkuntza politiketan eragin, eragiten zaiau, eta besti da hizkuntza politika egin, azkenin uema bada baita administrazio publikoa, udalak osatze behar, eta behaiek ere badazkebe eskumenak, orduan, zaiatzea alik eta modu aurreratuenin edo hizkuntza politika hori egin ere egiten.
Hizkuntza politikan nola eragite dugu? Bueno, saiatzea hizkuntza politikan eragiten alde batetik praktikatik, bai? Ze udal asko bilduta, gaur egun 120 udal gehiago eman, bai? Udal horiedanak bere praktikatik eta bere koherentzitik euskaraz funtzionatzen haste baldin maie, euskaraz funtzionatzeko eskatze baldin mabe, bai, gainerako administrazioetan dare eragitea. Baita ere, ikerketatik, ja badi urte batzuk wema asko sartzen nahi dela ikerketan eta ikerketa asko ditula eremu honen realidadea kontutan hartzeko eta ikerketa hortan oinarrituta diskurso bat garatze dugu eta diskurso horren bidez saiatzea baita ere hizkuntza politikan eragiten bereziki eta beti ere hizkuntza politikako ardatz arnasguneek eta udalerri euskaldunak izan daitezen, guk benetan siniste dugulako horiek motor bezala hartuta gainerako Euskal Herria ere euskaldunduko dugula. Gero baita ere, arau bidi eskaiez, beti eskatze dugu arnasgunien inguruko babesa, edo ez, unien esparru bakoitzin guretzako euskeritzat eraginkorra izangoan arau bidi eskatze dugu, edo arauek proposatzea hauemak bere ekarpenak iteitu, hezkuntza legea teatzean, hauemak bere ekarpena iteu, edo lurralde antolaketako gidalerroak ateatzea, hauemak bere ekarpena iteu, saiatzea modu horietan bizket gure proposamena egiten eta hizkuntza politikan eragiten. Batutan lortzen eta bestetan ezain. Eta gero pixket hizkuntza politika nola ite dugu, bai saiatzea da hizkuntza politika iteako hortan bi gauze aintzat hartzen, bai? Bat dela sustapena, baina baita ere araugintza, bai? Hizkuntza politikan askotan errazana da sustapena, nik sustako eta euskeraz izitie eta merkatariekin hau bingot, baina konstiente geha udalak ere badaukebela eskumena, eta badauzkebela bitartekuk araugintzaren bidez hainbat gauza arautu ere egiteko. Egixe da, gaur egun Euskal Herriko realidadie ez dela guk nahiko genuken bezalako, ez da guk nahi hain eskumen, eta egixe da, epaitegixek ere gain dazkeula. Baina, beti ere, aukeri egon gauz batutan bada, orduan saiatzea pixket hori bultzatzen. Orduan, esan dizueten bezala, hiru ildo estrategiko hauek garatzea ditugu, adibidez, euskarantzako esparruak irabazi, hor zeite dugu, jarraitze dugu haindik ere udaletako planak iten, eta hori beti ere langile berrizek etortzeie, autetxe berriek etortzeie, eta hor dezente xakau berri zite dugu, ze guretzat oso garrantzitsu da hizkuntza normalizazio nahi badimazea, zu udala izanik zu eredugarrixe izatea, ez zitea, zure funtzionamentua, ez? Beste batzuna nahiko etzen duken bezala, eta gero beste batzuei eskatzen jardutia, orduan, hor dezenteko lan egiten jarraitze dugu. Gero, udalerrira behirako planak ditugu, bai udaleku, baina baita ere herrira behirako planak ere, beti ere udalerri euskaldunen estrategikotasun hori aintzat hartuta, lan mundun eragite deu, etorri berrientzako harrera protokolu diseinatzen ditugu, kulturartekotasunen dinamikak lantzen ditugu ikastetxetan, edo herri mailan ere bai, eta gero euskalduntza alfabetatzeko, gure herri askotan ja euskaltegiek eta badaude, baina gure beste herri askotan, ez da euskaltegik ere, orduan herri horietan, herrien bertan taldiek ata daitezen eta horren sustapena itea, eta aisealdien dare, saiatzea eragiten, bereziki formazioekin, begiralientzako formazioekin, baina baita ere, araugintzatik, aisealdi euskaraz izen daien, hor eragiteko. Gero, herritarran alduntziei behire gaur egun daukeu hezkuntza proiektu potente bat edatu deitzeana, eta horren bidez, irakasliek, gurasuk eta ikasliek alduntzeko lanketa bereziek iteie ikastetxeekin. Gero, hortaz aparte, erretxetako eragileekin, kiro eragile, kultur eragile, kodana dalako eragileekin ere lanketak iteie, beti ere, hau da, herritarrak ahalduntzeko eta kontzientzi hori hartzeko ze garrantzi dan, izaera hortako herri baten, adibidez, eragile batek zer referentzi jokatzen, eragile bat referente izanik herritarrantzat, ze importante da kontzientzi hori hartzea eta euskeraz funtzionatzea kontzienteki. Edozein momentutan, erdaldun pasauzitza egun, adibidez beti kontatzen, arama da herri txiki bat, ez da festa batzordizion, da festa batzorde horrek euskeraz funtzionatzen beti. Baina, etorri zen andaluz ditxaratxero hauetako bat, herrire bizitzea eta festa batzordit parte hartu nahi zuen, eta herritarrak, pozik, baina, festa batzordit erderaz funtzionatzen aztea. Orduan, gure herri hauek oso hauskorrak dira realidade hortan,
eta euskeraz askotan funtzionatzen dugu eta ite dugu kontzientzi hortatik, baina kontzientzirako jauzi horiek oso importanti da, ez, eutxiko baldin maioi, datozen aldaketa guzti esan. Gero hortaz aparte, herritarrak alduntzeko tailer mota ezberdinak, talde ezberdinak egokitutako, euskaldunentzat, erdaldunentzat, pisket, danetik. Eta gero pisket zaintza eta garapen horrei lotuta, ike duguna da, lehen esan dizuet, pisket ikerketan asko sakontzen egea azkenengo urtetan, bai iteien ikerketa orokorretatik, eremu euskaldunei dagozkizon ateata, eta gero baita ere gu propioki, ite ditugun, guretzat momentu honetan estrategikuk dien ikerketak. Eta gero, hortaz aparte, aholkularitza eta sensibilizazioa lantzen jardute dugu, zeatik ite dugu hori, adibidez, garapena, bere garaxen eontzien idea batzuk, adibidez, udalerri euskaldunetatik, turismo komune sustauko dugu, udalerri euskaldunek aintzat hartuta, adibidez, rekorridu udalerri euskaldunetatik, olako hainbat idea, bai? Ze pasatzea gaur egun udalak, garapena ilotuta, turismo partzuerruk dazkebe, garapen agentziek dazkebe orduan, badaude uemaz gaindiko beste erakunde batzuk nolabait lan hortan nahi diena. Orduan, erabak izan, uemak beak inberrin lanketa horiek, lanketa hortan aizienak sensibilizau, da orduan haiekin ditugun bilera bidez da, saiatzea, guretzat importantia dien faktore horietan eragiten edo. Eta gero, jarrute du baita ere, eragin linguistikun ebaluazio egiten. Eragin linguistikun ebaluazio da, plan da proiektuek hizkuntziengan eukiko ben efektu edo neurtzia. Eta efektu hori kaltegarresedan kasutan, neurri zuzentzaile batzuk proposatzea, hainbesteko kalti ez da jenin edo. Edo proiektu atzea gota, kalte inberdulako. Eta orduan, zaintza eta garapenin hildo hoxetan edo jardute edo. Eta hori izen da pixket uema gaur arteko ibilbidi eta gaur egun zertan nahi gehan edo, guain pixket nahiko nuke zartzie udalerri euskaldunek eta arnazgunin arteko pixket ezberdintasun hori azaltzen, da gero pixket zein da nosen realidadi edo kontatzen. Uema sortu zanin, hau da, danak ziren udalerri euskaldunek. Gaina gutxi ziren, orduan danak oso euskaldunek ziren, da erabiltze genuen sinonimuak izango bazin bezala, udalerri euskaldunek, arnazguniek, dana berdina izango bazan bezala. Baina urtik aurrea junala, ueman asko zerri gehiago sartu die, tipologia ezberdineko erresek, eta lanketa hori itu jartu neunin, derrepente kultura ginen, berri batzuta jute ginenin, taierra ematea eta esate ginenin, hau arnazgune bada, ez dakize, batzuk arte errarun eta jartzen zizko. Esate genuen, hau, horrek diskurso berdinek ez du balio Orexako eta Hondarribira. Zegoen beti izate du, aeroportu dakeo, baina Hondarribik arnazgunetik asko ez dakeo. Orduan, tipologia ezberdineko udalerriek sartu ditugu, hala da, horrek indar bat eman digu, eta bilek die importantik baita ere, ze arnazgunetuko baldin baitugu udalerriek lehen hauek euskaldun dugu arnazgunetuko ditugu, baina bi kontzeptuk bereizi eta gero diskursuk eta ere bi kontzeptu hoxen arabera moldatzeko beharra edo zomo genuen. Orduan, zer die guretzat udalerri euskaldunek guretzat die ueman sartzeko baldintzak betetzen juen dana. Eta zein da baldintza hori, euskerin indizie uneko 70-etik gora izatea. Euskerin indizie da ezagutzi dagokiona, eta da, euskaldunak, gehia euskaldunak zati behin. Kopuru hortan, uneko 70-etik gora baldin maiek, guretzatia udalerri euskaldunek dira. Aldiz, arnazguniek zeintzuk dira. Ezagutza horrez gain, erabileri ere altue daukeben udalerrixek. Eta hori nola kalkulatze dugu? Kalkulatze dugu etxeko erabileria eta kaleko erabilerien arteko batazbesteko baten bidez. Orduan, batazbesteko hori uneko 70-etik gorako baldin bada, aleixe, hori da, 70-etik gorako baldin bada, arnazgunia da. Hor bereiz ditugu gero, 70-80, die arnazgune erazanak, eta 80-100 die arnazgune betiek edo deitze honak, tipologia ezberdinetan. Dazkeu, gure udalerri hoxek. Orduan gaur egun ueman daude arnazgune betiek, arnazgune erazanak, nagusitasunik gabeko udalerrixek, hor erabilerie 40-70 arte hortan daunak, eta gero baita ere badazkeu, gaztelera nagusien udalerri euskaldunak. Naiz da ezagutza oso altuko udalerriek izan, erabileria, nahiko bajo, oiek. Gero,
Zeratik esate dugu beti hain importantiek diela arnazgunik, bai? Arnazgunik gure ustez die hain importantiek alde batetik. Hau da, gune hauetan ere erdarak edo gaztelaniak kasuntan Euskal Herrien bere leku izan da ere, hau da, nagusiki eta hizkuntza nagusie euskeria da. Gero beste alde batetik. Hau da gaztien artin eta helduen kate hortan edo, nekez egoteie aldaketak, hau da, mintzaldaketak urtin poderioz. Edo belaunaldiko transmisioa asko eragin gabe modu naturalinik, ja. Hemen, ume bat ekartzea, eta inork ez du zalantzan jartzen, burazu ume horri euskeri transmitiuko sobenik, eta belaunaldi arteko transmisio horrez gain, transmisio soziala ere bizik dago. Tipologia hontako herritan oso berezia da, ze danetan, kaleko erabileria altu da etxeku baino. Horrek esan nahi du, kaleko erabileraz arau soziala edo, oindik euskeraz jardutia dela. Gero, egile da baita ere, eta danok eguko du ingurun adibiden bat, arnazgunetako jendie, hain euskaldunek ez dien udalerri eta juteienin, euskeri behaiekin amate bela. Unibertsitateetan, kuadrilla asko, gela asko pasaudie erderatik euskera, arnazgunetako batzuk aiau dielako eta hauek euskeri eustegi eta arrasaten jende asko ezateu, aspeiti arratik ikasi zenela euskeraz. Eta gero, orokorri da azkenin osasuntxuen dauden guniek, euskeri osasuntxuen dauden guniek hauek dira. Eta Mikel Zabidek esateu bezala, dela arnazgune kontzeptu euskal herriratuzuna, arek esateu, askoz errezo da, gripekin da hona zendatzea, minbiziekin da hona zendatzea baino. Orduan, az gaitezen gripekin daudenak zendatzen, gero horren inderrakin gainerako danak ere honea ekartzeko. Orduan, lehen esan dizueten bezala, gueman dauden lau tipologitako udalerrexek, baina ikuste bat ima dugu, Ego Euskal Herri oso edo, 5 tipologitan bere izte ditugu. Udalerri horiek, arnazgune betiek, arnazgune erazanak, nagusitasunik gabekuk, erdera ez erabat nagusi danak, eta gero erdera ja oso nagusi danak. Biztanle dentzidai dagokionin, hau da, tipologia bakoitzeko herri horietan zenbat jende bizidan grafiko hola da. Alegixe, arnazgune betetan 2 bakarrik bizi da, arnazgune erazanetan 4, nagusitasunik gabekotan 6, alegia, 83 bizi da erderi erabat nagusidan eremutan, bai? Eta gero herri kopuruek ere, hau da, gaur egunin, arnazguneek Ego Euskal Herrien otabat die, osuek dienak, erazanak 315, eta 314 die erdera oso nagusidan eremuek. Eixe da, horietatik asko Nafarroko herri txikiek diela, hor erdialdetik bera daudenak, baina kopurutan hori da realidadia. Baina gero grafika honetan, fijatze bali mazeatea, grafika honek izateu, goikuk izateu, oantxe esan dizuetena, zenbat jende bizidan tipologio bakoitzeko udalerritan, eta erabilerin pisua da bekua. Alegia, euskerako hitz bat, sagar bat izango bazan, zenbat sagar sortzean toki bakoitzin. Eta grafiko hortan, garbi asko ikustea, hau da, 11 sortzeu euskerin 50. Bai, arnazgunetan bakarrik bizi die 0,5, gutxi asko, 0,5, eta sortzea 1,8. Bai, eta horreatik ere badie garrantzitsu. Bai, kualitatiboki eta kuantitatiboki ez izan, eta euskaldun gehienak Bilbon bizi dien, Bilbon sortzea aspeitin hain euskera. Bai, eta horreatik ere badie importantik. Baina hain importantik izan da, hau da, realidadi arnazgunina ez da hain nahiko genukeen bezalako ebeintzet, ez? Orduan, historikoki zer gertau da, eta bisket ikerketak aurra beire zer aurri ikustean gertauko ala edo, azalduko izuet segidan. Eta hau da bisket 20. mendian tipologi bakoitzeko udalerritan gertau dana, bai? Hau da, arnazgunik die, gorri hori eta roxa hori, bai? Eta bereziki arnazgune betiek ise desagertu dira, hau da, beraino. Eta hau da, etxeko erabileriek kontutan eukita,
0, 10, 10, 20, 30, bai? Oda, kolore bakoitze da tipologixe, baina 10eko tartetan hasita. Eta ikusten zuen, arnazgunitan, arnazgune erazanak, inkluso nagusitasunik gabeko zeanak, danak ikusten beraka. Eta erdaldunenak dien udalerri hoxetan edo, pixket isotzea, baina ez da konparagarria hor behien isotzeana, goitik datorren berakada hori aintzat hartze baldin badeu. Orduan, hau dana zerren bueltan edo gertatzea. Ze aizegu gertatzen iztun tipologisekin da udalerri hauetan, bai? Oindala, 30-40 urte, bai? Udalerri euskaldunetan, bikote gehienak ziren bisek euskaldunek, etxin euskeri erabiltzezan, errexen hartuko mugikortasunetare etzan hain beste, bai? Herri txikietan errexen bertan bizixe asko desoik ezan. Teknologi berresek apenaz, telebizio ikustezan, eta listo. Baina hori gaur egunea ekartze baldin badeu, realidadi dana da, geruta bikote misto geso dago, ez bakarrik atzerritik etorri hilako, baizik Euskal Herrixen barne migrazioen ondorioz ere, ez da leheno bezala hemengo euskaldupetu kiribiltzea eta ez, gauzek askoz geso aldatzeia, orduan bikote misto geso dago, etxeko hizkuntzie euskeri bakarrik dienak dezente jaitsi die, teknologi berrietan, nik ez dauket ezan berrik zer gertatzen nahi da, mugikortasuna, azkenin bikote horiek sortuko eta mugikortasun hori asko hazi da, eta orduan horrek ondorio garbi dauzke, azkenin etxeko erabileria bera jiztea. Geruta ume gutxixo daude lehen hizkuntza euskeri daukebenak. Elebitasun goiztiarra daitze zaio bai, gaur egun geruta azkarro ikastebe umik erderaz. Hau da, bere garaxen, bere garaiko Espainiko migrazioa jaso genunik, gure tipologiko udalerrik gexenetan, hau da, sartzezin 3 ume 2 urteko gela eta 6 hilabetien zuaino gotu itzik ezaben euskeraz. Baina gaur egun, hau da, gure herritako 2 urteko umik erderaz itziken daki behar. Orduan, erderaz itzik ebaso bat, erderaz erantzute bat. Bai, orduan, elebitasun goiztiar horrek ere, neurri baten hizkuntzi kalte ite ekartzeu. Horretanak, zirkulo horretanak ekartzeu, gure herritako umiek ere, geruta hizkuntz gaitasuna, hau ez bakarrik ezagutzen, bezik gaitasuna, geruta bajo egitzea. Eta hori azkenin zirkulo bat da, eta horretanak erabilerin berakadie ekartzeu. Azkenengo oso urte gutxitan, UEMako teknikarixek harrituta daude ze pasatzen edan. Guk hezkuntza lehen aipadizuetan, hezkuntza proiektu hori sortu genunin, gure teknikarixek eskola eta jutezien, eta konbentzio inbergenitun proiektu hori martxan jartzeko, ezatez igual, hemen problemi da, ez duela ikasten erderaz, hemen erderaz gexo eman bertzako bai, eta 5 urtetan deika daude ikastetxetatik. Inoiz ikusti ez dituen gauza gertatzen nahi dira. Eta hiri bertako umiek erderaz zitzaitak. Eta hori, realidad da. Eta norantz goaz, bai? Realidadia, ez da gu nahi bezain ona, eta norantz goaz hori ere, norantz goaz hori, nondik kontako izuetu, nondik atea ditut datu hauek. Iaz, UEMak ezkauzion ziadekoi, ikerketa bat iteko, ikusteko 2036-ra ze aurrikuspen zeuden euskerikin gertauko zana, bai? Eta orduan, proiekzio demolinguistiko deitze zaion ikerketa bat intzun. Proiekzio demolinguistiko horrek esan nahi du, hartzeitu inen datuek, estadistikako datu hauek beti deitu demografisekin ze pasaukoan aurrikuspenak, bai? Orduan, intzebena zan, demografikoki zeuden aurrikuspen hoxei, gehitu zitzaioan, gaur egun arte egoera soziolinguistikuk eukidun bilakaeria, inkorpora. Orduan, oinarte bezala segidu ezkeo, 2036 euskerin egoeri zein izango zen ondorioz daude ikerketa horren bidez. Eta ze zateu ikerketa horrek? Ikerketa horrek izateuna da, gaur egun, oinarte modu orokorrin goraka diujun azkunde hori, hori eten ikeala, eta belaunaldi berresetan gainaia beraka aztea da. Eta hor gaitasune ez da neurtzen. Zer gaitasunena importanti da gero erabilerik lotuta, eta ikerketa honek ez du lotzen, horretik hor galdera ikurrekin. Gero, transmisioi dagokionin, transmisiok, hau da, oain arte zegoen joerie, beranzko joera hori, bizkortu itea,
etxeko erabilerikin berdinak, eta gero, ez gau genion ziadeko baitare, neurtzeko lurraldien zer gertatzen zen, bai? Lehen aipo dituten tipologi, bai? Errexen tipologi hortako tipologi bakoitzekin, herri tipologi bakoitzekin zer gertauko zen. Eta garbi esateana da, arnazgunik desagertza dituztela. Ikerketa bertan errexen kalifikazio hori bakarrekin debe etxeko erabileria aintzat hartuta, eta horren arabera, gaur egun arnazgunetan bizi baldin maie, 87.000 pertsona, ikerketa horrek izateu, hemenik 10 urtea, ez hogei, 10-ea, 1.600 biziko dela. 1.600. Ez nahiz diskuro, porque dana ez da diskuro inezera. Ez nahiz diskuro. Egisa, datu hoxe guk kalkula, esan dizuet lehen, etxeko erabileria kalekukin gehitute, eta horren bat azbesteko bat hartze dut. Horren arabera, gaur egun igual arnazgunetan 130.000 bizi dira, eta 8.000 horretxekoa. Baina hori da, aurrikuspena hori da. Horrek zer esan nahi du, gaur egun arnazgune erazanak dien, aspeiti bezalako, aspeiti, askoiti, oinati, ondarru, poskortxuenak dien arnazgune hoxedanak, nagusitasunik gabeko herri izatea pasako dela. Desagertu ez tingo, baina hori, baina ez dira arnazguniek izango. Eta guretzat hori oso galera importantia litzeke euskerientzat, eta leheno berreskurapen prozesu zaie baldin bada, hori bere hortan gertago ezkeo, katastrofea litzeke. Orduan, hori esan deten bezala, ez da kristalezko bola bat, hori da ikerketa bat, tendentzi demografiko hoxe hola zehitze baben, eta hizkuntza politik igual zehitze baldin badu, azkenin suposizio hoxe danak emate baldin maien, horrea jaukoala emate ikerketik. Baina, badaude aukerak aldatzeko. Badaude aukerak, hizkuntza politikan aldaketak emateko, eta badaude aukerak baita ere, inek ez asmatzeko, bere proiektzio hortan. Eixea, normaile blau. Baina, oin ikusita besket Trump bere arantzelakin da zea eta besti eta mundu mailako, horreka ekonomiko hoxeketa azkenien migrazioa mugimendutan da, asko eragite behar. Orduan, ez dakik ze pasakoan. Baina, bazparera, guretzat erronka nagusi da, beti ezatean bezala, 60. hamarkadan, egontzan Euskaldunon aldetik nolabaiteko bultzada hori, izango litzeke, eta guretzat importantena da, hori artikulo eta berriz olako mugimendu bat abiatzia, hor, bidegurutze hortan ikusita berak aguzela, hartzaldon, goranzko joera hori edo. Eta bisket egoera horredanan aurrin, UEMak edo ze planteatzeo bisket datorren urratxak edo zein da UEMan asmuen. UEMak dinamika bat edo abiapuntu bat edo jarri du mai gainen, kontu da proiektzio demolinguistikoko emaitzak euki genitunin, inginutzen Hego Euskal Herriko alderdi politiko eta instituzio danakin aldebikuek, eta nolabait danak kezkaz hartzeitu datuek, ardurauta daudela esate beta, baina bilera hoxen ondorixoz ez ginen hau ezer adostea, ez ginen inorrei ikusi ezatie, ostras, hau inberko genuke, besti inberko genuke, eta orduan guk kezkatik edo ez, porque esaten genuen, ostras, 10 urtea die aurre ikuspen hauek, ostras, zezenai ez baldin maio badarretatik geltzen, noa dikun hau. Orduan, bisket ardura hortatik edo, UEMa azkenin 120 udal dauzke, eremu Euskaldun horren 167 udal daude Euskal Herrien baldintzak betetzen ditu bena UEMan sartzeko, eta 120 daude gaur egun, orduan, ardura hortatik baita ere, erabakitza, dinamika bat martxan jartzea, eta proposamen bat jartzea mai gainean. Proposamena da, lurralde estrategirako proposamena, dela, azte bete, bi aste edo publiko induna zuzendaritza batzordiek, eta gero horrekin paraleloki edo, esnatu dinamiki edo, deitze jauna jarri nahi dugu martxan. Horren helburu zein da, behingoz beti eskau izen dugu, Arnazgun eta udalerri euskaldun hauek legez babesteko lege bat artikulatzia, hau da bainoia, eta zertako, gero nahi duguna da, eremu hortako, eremu euskaldun edo deitze jaun hortako plan integral bat itea. Ze askotan ezate dugu, eremu hauek ematik gu aukeria, hizkuntza politika aurrerako ekiteko, hau iteko, zer di hizkuntza politika aurrerako eko, guazen hartzea esparruz esparru, hizkuntza
zein berko litzeke eremu hauetako. Euskalduntza alfabetatzen zein berko litzeke. Nolako plan integral bat nahi dugu, pisket esparru definiko una eremu hauen indarberritze hori edo nola izango litzeke. Guain esplikako izuet gain gainetik, zer dan lurralde, dela bihazte zuzendaritzik aurkeztu du lurralde estrategi, hizkuntza politikako estrategi proposamen honen oinarrixe edo, eta oinarrixen da ona da planteatzie Euskal Herrira behireko biziberritze prozesu bat, baino ardatz estrategiko gisa udalerri euskaldunek hartuta. Hori da, motxien esan da. 4 punto bezala zehazteie bertan, alde batetik lurgune euskaldun bat definitza, lege babesa eskatzea, 5 irizpide markatzea eta 3 norabide. Eta horietako bakoitza pixket azaldu dizuet. Lurgune euskaldune planteatzeanin, hor daude tipologisen araberako udalerriek mapa hortan, proposamenak ez du zehazten lurgune euskaldun hori izango ala guk esate dugu udalerri euskaldunen eremu hori. Hori zabalik latzeu eta negoziatzeko irekita. Noski udalerri euskaldun danak horre goia, baina logiki litzeke estrategi batetik, adibidez Goierri orokorrin eskualde euskaldun bada. Naiz da Ordizi eta Beazainek ez dituen baldintzak betetzen gaur egun udalerri euskaldun izateko. Mapa hortan posible litzake udalerri hoxek ere azkenin eskualde papel importante bat jokatzea, hoxek ere eremu hortan sartzea. Hitz egitean da lurgune euskaldunei buruz, da trataera berezi bat eman berra lurgune horri, baina esan bezala ez dago definiute proposamenin zehazki ze izengoan lurralde euskaldun hori. Lege babesana beti bezala aldarrikatzena da lege babes bat nun gero beste politika batzuk, beste udalerri batzutan ezin dien politika batzuk alkoian, eta lurgune horri lege babes bat ematie planteatzea, eta lurgune horren barrun zemat eta euskalduno udalerrixe babes handio ematia. Gero planteatzeie 5 irizpide edo, 5 irizpidiek die lehena da eremu danetan eragin berdala, ez dugu gaizki ulertu nahi, gu ez geha udalerri euskaldunek salbauta beste danak Espainiak errealatzeko zeatan, gu Euskal Herri oso euskaldune izati nahi dugu, baina iruditzea da udalerri euskaldunetatik abileutako prozeso bat, askoz inteligentio dela estrategikoki, beste erabatea eki baino. Bigarrena da eskuartzik egokituek izan berdebela, alegie plangintza, diskurso, estrategi ezberdinek izan berdebe bai alabai Orexan eta Balmazedan, ez du berdinek balixo daneako, eta gaur egun nahitean hizkuntza politika daneako berdinetau. Hirugarrena da udalerri mota bakoitzei rol bat eskaini bertzaiola, ez estrategi hortan. Azkenin arnazgunek eukiko rol bat, eskualde buruk eukiko beste bat, eta hiriburuk eukiko beste bat, bakoitzei bere rola eman bertzaio, eta rol hortatik abiauta, korronte danak alde inez, alik eta urrutinen iritsi berdeu. Laugarrena da, bereziki arnazgunei harreta berezi hori jartziena, eta bosgarrena izangoa, baita ere, estrategikoki planifikatzea, eremuen arteko elkarrera egin hori. Ezate duen hori askotan, udalerri euskaldunek eta arnazguneak modu positibun eragite sober, erdaldun odan eremu horrek. Bakoazen sortzea egitazmuk hori demostraike benak edo hori ezatiz aratago irudika hori benak. Hori da, bosgarren izpidi eta gero duen, 3 norabide. Lehenengo norabide da politika integralak berdiela, euskera zerbitzutatik indako politika bakarrik hau ez da salbatzek, politika integralak berdila euskerik kontutan hartu berdala, hirigintza planifikatzeanin, ekonomie planifikatzeanin, karretera mundu jugoien planifikatzeanin, eta danien hartu berdala aintzat horrek hizkuntzingan eukiko eragina, eta hori modu positibun aplikau. Bigarrena da politika aurrerakoien inberdiela, pisket izate duena ez, beti sustapenetik, konbentziuko dugu hau etortzeko gureana, hori ondo dago, eta hori inin berda noski, baina araugintzatik ere, gaur egun iteana baino, dezente urraks gehiago inberdienez, proposatze dugu, araugintzatik ere itia. Eta hirugarrena izangoa, pisket, herritarren kontzientziazio, eragin berdala bai ala iztun komunidadi, euskal iztun komunidadi ahalduntza behira, klik hortan egon daitezen euskaldun gana, eta gero, saiakera berezien berdala, erdaldunek gure ganatzeko.
Ez, behaik ere uler dezaten, bazatik aigean gutana enpeinaute, euskeraz harta. Eta hori da bizken lurralde estrategiek gutxien azaltzen da. Baina, esan diuzueten bezala, lurralde estrategi hori da politikoki nolabait dela bi aste zuzendaritza batzordeak aurkeztu duen proposamena, baina horren paraleloki beste dinamika bat abiatu dugu, bai? Oda politikuna gaizkiertetzen baigu ere, nola aldixo arnazguni eutxi, bai? Desagertza ikusten arnazgun hoxei nola aldixo eutxi, eragilean konpromisun bidez. Badibidez, ateazani proiekzio demolinguistikokua, Bertsozale elkartik bilera bat ezkauzugun, oso kezkauta, zatezigun, ostras, ez arnazgunik desagertu ingo gela, guk Bertsozale elkarte bezala, gaude prest urratz batzuk emateko hori ez daien pasau. Eta behaiek jazeuke behar, ikerketa bat inda, arnazgun edanetan urtero bertsozaio bat aseguratzea altzan. Eta ni ere bertsolari programia Udalerri Euskaldundanetako eskolatan batzeon. Ez, orduan, ikerketa hortatik abiauta behar zazen, guk gaude konpromiso batzuk hartzeko prest, hau pasa ez da di. Orduan, pixket, idea hortatik abiauta edo, dinamika bat jarri dugu martxan, alde batetik ingo duguna nazional mailako eragileekin, apirilin lehenengo 18 eragile edo aurkeztuko jo, danetariko eragile, dauzkeo 3 banketxe, Fagor, Futbol Federazioa, Euskal Pelota Federazioa, danetikako eragileekin, bakoitzak konpromiso bat eskatzea, nolabait, arnazgun horiek desagertu ez daitezen, behaienetik inalde bela. Eta gero, behin apirileko lehenengo prentxaurreko hori eta gero, dinamika hau jetxukoa pixket herrietan emangoa gai honen inguruko diskurso bat, herriko datu soziolinguistikuk eta oinarri hartuta, eta proiekzio demolinguistikuk inditun aurreikuspenak oinarri hartuta, da plantamentu izangoa baitara, herriko eragile bezala, pentsatzen jartzea, nik zein aldet eragile bezala, hau gertatu ez dari. Eta bizket hori da, daukun planteamentua. Orduan, esan bezala, apirilin 14, inengo lehenengo agerraldi nazionala, gero herri eta jaitsiko geha, eta gero dinamika honekin, urtin bukaeran edo, bukauko genuke, lortu ditugun konpromiso danan berri emanez eta iragarriez 2007an hasiko duen eremu Euskalduneako plan integralan diseinua edo. Gure asmoa da hori parte hartzaile zitia, Udalerri Euskaldunetan bizi dien herritarrak, ez eragileek zehazki, baizik herritarrak ikastolan elkartik parte hartu berri, ikastolatako zuzendaxe edo izan berri, AEK-ak parte hartu, gure herritako AEK-ako langileek, AEK-ako ikasliek, plan integral hori alik eta aberatzena izan dadin, eta hori hasiko genuke 2007an. Eta bizket, pendiente gelditzen zaigu, aukerek eukiko ote dugu 2006an, alderdi politikukin, aldebikukite hasi geha proposamena, lurralde estrategikako proposamen hori azaltzeko edo, eta segun hor ze feedback edo daun, horren arabera erabakikoa eremu bakoitzin, Nafarroan da EAen, aukereik baute daukun, lege proposamen bat legebiltzarrea emateko. Baina, ez nahi ez da ematie, jakin da ez da lateako. Orduan, pixket gaude, aldebikosek ze ematen zaio. Eta hor arte,